memoria egitea, ariketa bata. Gutxuneak betetzeko ariketa. Arimataza askatzen saiatzeko ariketa. Josteko ariketa. Galderen erantzunetan arakatu eta galdera gehiago bilatzaren ariketa. Lesbianak, gehiak, biseksualak, transeksualak, transgeneroak, boierak, maritxuak. Okerrak, ez gara historiagatik galdekatuak izan. Ez digute galdetuna izan, eta gure hautsez eta eskuz sortu dugunean ez zabatua izan da. Ta horren lekuan, paperean idatzi gabeko arau bat eta bakarra, etero araua, gure gorputzetan ebakiz eta orbainez idatzi dute. Gaur arte. Atzalde hon danoi, mi eskere trotzeagatik, impresio pixka bat ematen du, hola horregon gara ezkutuan, armarioan sartuta, eta orain atera gara honetan, hainbeste jendekin topatzea, pozgarriare bada. Bueno, gaurre liburu hau orkestera gatoz, noiz bukatzen da armairua, Hernaniko azken 50 urtetako LGBT memoria ariketa. 1979-tik 2019-ra bitarteko tartea biltzen duena. Eta, bueno, liburu hau, Iruki Arrosako kideek egin dute, Goitz Albenizek eta Ibai Fresnedok, eta, bueno, ala egiteko eskatu zieten Hernaniko udalak eta Berdintasun Kontseiluak. Orduan, azale ere nahi eta ipatu, azale derrau asteazkenak komandoak egin du, Jon Aranguren eta Maia Zumalabek osatzen dute. Eta, bueno, liburu aurkezteko, ikustezuen bezala hainbat lagun gaude hemen oltza gainean, Aitor Ruizi eta Erik Fernandez daude hemen liburuan parte hartu dutelako. Egoitz Albeniz esan bezala idazleetako bat da, testua arilkatu duanetako bat. Eta gero Marta Luxanek eskainiko dugu, ba, bueno, kanpo begirada bat edo, berak irakurri du liburua eta horri buruzko bere hausnarketak edo eskainiko ditu. Eta, bueno, nidan elesarreo hartzen eiz, eneiz Hernani harra, baina poza hondia baten ditemen egotia zuekin, eta eta hoxe, eta eskerrak eman nahi dut baita ere antolatzaile guztiei ba, hau hain goxo ipintzeagatik. Gehiago luzatu gabe, ekingo diogu aurkezpenari, eta, bueno, hasteko galdera orokor bat edo egin nahi dizuet denei, nahi dezuen ordenan erantzuteko, eta, bueno, galdetu nahi dizuet, ea zer ekarpen egin dizuen lan, bueno, orain liburu forma hartu duen ikerketa honek zuei pertsonalki eta edo ze ekarpen uste dezuen egiten duela berdin du zer alorretan, bueno, zer azpimarratuko zenuketen ekarpen gisa. Ni hasiko naiz. Bueno, ni gaina justo komentatu dizut hau, nei gauza bat asko txokatu diena izan da, ba, letu ditut gauza batzuk, oandala, kontu batzuk, oandala 50 urtekoak, herriko jende bati buruz nik enekizkinak. Eta igual jende hori ezautzen dut, jende hori ikusi dut, baina enekizkin gauz batzuk. Orduan nik alde hortatikan nabarmenduko nun, nei indian ekarpena izan dela, ba, azaleratze hori ez, ez dakit itzeiten ez da non, nei behintzat kontatu betziaten hori, eta momentu batean inkluso pentsatu izan dut atzea behiratuta, da, jo, hau lehenu jakin izan banu edo lako zerbait. Nei hori ekarri dit, nabarmendu nuke. A ber, ba, nei, no, pertsonalki ez dakit, baina generalki, ba, pixkat, ba, danoi bisibilizatzea eta deno jakitea hemen gaudela, eta ez dakit, ba, hoi. Bai, bueno, nik Aitorrek esan duenan aritikan egia da, bueno, guke egile bezala prozesu oso luze batean sartu ginala, 2018ko proposamen bat izan zen, 2018ko irailean oker ez banago proposatu zigun Maialenek, batzen nahi zandikan bilera bain hori izan zen. Eta, bueno, ikaspen prozesu bat izan da, ikerketa bera, eta ikerketa bera hartu ditun formak, eta, bueno, bideak ere bai ez.
Izan da plazer handi bat, egia esan, bueno, orain esaten dago za da, gero baita momentu nahasik eta gorrak egon dira, zea prozesuan zehar, baina orain atzera biratuta oso oso prozesu plazentero bat ezagutzi izan da. Eta baita ere, ba hori ez, Aitorrek esan duen bezala, herriko, bueno, hau txikiz kontatzen zian gauza batzuk ezagutzia eta konturatzea uste baino jende gehiago zekitzen gauza ziela, baina ez zebela inun jasoak eta gainera ez zeuketela inungo jasoak izateko perspektiba ikan, ez? Eta honek eraman izan dugu, bai bio, eta bueno, baitare txef hori, irukilarosako irugarrenari, galetzera askotan zerran historia, zeinek idazten duen historia, eta bueno, dakigu zeinek idazten duen historia, ez? Margenak ez, galtzaileak ez, zapalduk ez, idazteute irabazleak, eta kasutan, ba bueno, botere gunean dagoen sujetu erratik, ez? Askotan idazten da, eta orduan beste guztiak kanpo geratzen da, orduan, ariketa hori oso plazentero izan da, eta baitare hori ikaspen prozesu potentea izan da, gero baitare herriko izan da, izugarrizko interesetik abiatu zen dena eta baita izan da ikasketa pertsonal bat guztia, ez? Errani beste forma batzutara ikusten ikasteko prozesu bat izan da. Eta hori gana baten dut. Bale, ba, nire txanda. Ba, ez dakit, niretzat plazer bada gaur hemen egotea eta plazer bat izan da testua irakurtzea eta hortikan, plazerretik edo, bueno, hitz egingo dut edo oso pozik nago, hemen gaur hemen egoteaz, arrazoi ezberdinengatik eta hoietako bada, bueno, ba Aitorrek esaten zuen igual berak ezagutzen ez zituen gauza batzuk, ni ez naiz Hernanin jaio, ez dakit nongoa naizen, urte luze daramatzat hemen bizitzen, baina bueno, ba ikustea gauza batzuk ezagutzen dituen, beste batzuk ez, baina iruditzen zait garrantzitsua dela memoria kokatua jasotzea, ez? Askotan gai batzuen inguruan oso modu orokorrean hitz egiten dela eta herri batean ze gertatu den, ez? Eta horrek ze ondorioak izan dituen eta bueno, jendeak nola bizi izan dituen gauzak, bueno, ba liburu honetan oso ondo jasotzen dela hori, ez? Eta barkatuko diazue, baina esaldi bat irakurriko dut, ze iruditzen zait oso ondo jasotzen duela nik behintzat liburu honen, ez? Ekarpena non ikusten dudan, ez? Eta hala dio, ez? Galdetu beharko genukena ez da hainbeste noiz utziko diogu sexu eta genero disidenteok espaziok sortzeari, baizik eta noiz utziko dion jendartearen espazio orok hetero arautua eta hetero arautzailea izateari, ez? Eta biziki gustatu zaidan gauza bada, ez? Ba liburu honetan denbora osoan ba bueno, ez pertsonek hitz egiten digute, baina ez egitura, ez ze gertatzen ari den gizartean eta oso presente dagoela, ez? Eta uztartze hori uste dut oso ondo egin duzuela Iruki Larrosako lagunek eta niretzat, ez? Hori, ez? Pertsonak egotea baina aldi berean ze gertatzen da herrian, ze gertatzen da munduan, nola mugitzen ari den gauzak, ba ez dakit, hori da nik nabarmenduko nukena, bestearekin batera dela. Irute zaidala lekuan, oza, tokian tokiko memoria jasotzea ezinbestekoa dugula, eta horretan oso ariketa interesgarria dela. Bai, nire ados nago horrekin. Hain justu ere, igual egoitzoren zuri pixkat liburua testu inguruan edo kokatzeko galdera batzuk egingo dizkizut, eta, bueno, pixka bat aipatu dugu, eskatu zizutela Berdintasun Kontseilua eta Hernaniko Udalak hau ikerketa hau egiteko, edo, bueno, zuek presta hartu zinatela hori egiteko. Hasierako asmoak, helburuak, pixka proiektuaren abia puntua edo, zein izan zen, nola oroitzen duzu momentu hori? Bai, nik uste eta hasieran, proposatu zigutenean jasoketa, bueno, historiaren jasoketa hau egitea, azena baita eta bueno, ikerketa hitza hartu zen, ez? Behin baino gehiagotan, uste eta horrek baita ere eramantzula asko nolabait marko oso zabal batean behiratu edo behiratzeko saiakera bat egitera eramatera, ez? Hasiera mai jarri nintun bueno, elburdu esente eta nire unara katu ezagizten bat elkarrezketa egiten eta bar gero kontatu ginen baita ere horrek behartzula muga bat. Eta orduan, gia hasieran, guztionek izango zula gehiago txosten, ikerketa txosten baten itxura, pues askoz gehiago, akademikotikan gehiago, itxura akademikoago bat daukana edo, baina gero, elkarrizketak egin ala, konturatu ginen, kontatzen ziguten horrek izan bartzula beste itxura bat, beste forma bat. Gaur izaneko dugun beste elkarrizketa sai batean, baitzen dugu ez, nola azkenean,
pertsonen erratuak berak leku bat izan hartzun guzti hortan, ez? Hainbeste teorizatuko eta barkerogia liburuak badauzkala bi parte, hasierako narrazio edo historiaren parte oso bat, eta gero, elkarrezetatuekin hitzen izan ditugun hainbat gaien inguruko, irakurketa edo ez, zarilkatze hori. Baina uste genuen bizipenek berak izan bartzuten leku bat, eta azkenean guzti horrek eman dio forma, liburu honetan hartu du forma, ez? Nolaite da, narratiba kolektibo bat, erranin LGBT plus izatea izateri buruzkoa, ez? Garai desberdinetan kokatua, eta ero, gero horrego ez daiko kaletu gezu, elkarrezetatuak topatzea bitar izan da nahiko lan zaila, egola horretzen abil, eh? Horretzen abil? Ah, tiro. Claro, narratibari topatu nahi izate hortan, bain genuen lainketa moduko bat, eta nahi genitun hori ez, LGBT, silak, eta baita ere beste identitate, genero eta desira identitate anitzak topatu. Kontuan izan da, herri nahiko txiki badan, 20.000 biztan leha dauzkala, baina gero pasa izan zaigun izan zen, bugatu behar izan genuela, zenean ez denekalako ere ze izugarrezko denbora, guzti hau egiteko, eta gero pasa izan zaiguna da, orain gaur egungo LGBT plus kolektiboko jendea topatzea ez dela zaila izan, inkluso jende gaztea, erike oso gaztea, eta baizko esan zigun elkarrezetatu izateko, baina gero ez da denburan atzeraka gehiago egin orduan eta zailago bihurtzen zen topatzea inorrez, eta hori zen komentatzen genuen, hori jasoketa guzti hau egin beharreko zerbait da, ze jendea hiltzen ari da bere historia guztiarekin, eta hori horrez dalin badago apostu politiko bat hori jasotzeko, pertsona horiekin hilko da. Egon dian disidentziak, egon dian erresistentzia anitz guztiak ez, hemen jaso dira batzu, baina beste asko ziurrenik jasotzeteken eta ez daude ez. Ez daite erantzun dituzten? Bai, zer ez irutzen zaizu erantzun du. Bai, erantzun duzu. Tiraka jarraituko, aipatu duzu bizati dauzkala liburuak eta ikerketa liburuak, ez dakit egizan da zer esan. Eta hain justu ere, lehengo zatian, hamarkada egiten duzu errepaso bat, eta niri asko gustatutzean gauza bat zen, Marta, zuk esan duzun gauza batekin lotuta, nola kontatzen duzuen, munduetan zaizan gertatzen, eta Hernanin zaizan gertatzen, eta hori asko kokatzeko balio zuen, gainera, lehenago, igual hamarkada batzuk nik ezagutzen dituan, ez, mugarri horiek, baina beste batzuk entzunez bai, baina ez dituan lotzen momentu horiek hainbeste ez. Oan nahi nizun pixka galdetu, hori lehen gortan, hori da, jendia juten da gertzen, pixka bat bere hamarkadarekin batera edo, esan dezagun, eta gero bigarren zatian denen hausnarketak gai jakin, gai klabe batzuen inguruan bildu dituzue. Orduan, pixka bat kontatu bezazula irakurlek edo hemen dagoan jendiak zer topatuko duan liburuan. Bale, hori, esan duzun bezala, liburua dauzka bi parte nagusi, bat da historiaren partea eta bestea ondorien partea, edo, gai batzun inguruko osnarketa kolektibo bat. Lehenengo partean, iruditatzetikan 2019 arteko tarteotan daude bost hamarkada, eta hamarkadako itzean egia den genuela testinguratze mundial bat. Zergatik? Esan barizu egitare, idazten hasi ginean egontzala aste bete nahiko potente bat aurkitzen gure haotxazen izango zen idazketa guzti hortan. Irutuzte egun interesgarri ezala kontestu globala bat ematea bizipen oso konkretuetara. Esan, eta askotan ez ikutzen, baina askotan baitare mundu global honetan gauzak elkarri ikutzen dira uste baino gehiagotan eta leku insospetxatutan. Orduan, interesatzen da irutzaiz egun, iruita margarren amarkan zeizan gertatzen munduan galdetzea. Eta askotan ez bakarrikan estatu batutan, ze baitare kontatu ginen tendentzioa bagenekala LGBT kontu edo kionez bintzat estatu batutara begiratzea, irudia handik handatorrela ez, nolaite arroera pein guztia eta inundik inora, eta lekuak gehiago, baina ez ditu lako ez hautzen beste relato batzuk ez. Eta orduan, interesgarri irutuiz egun, ematea amarkadako itzan asirari, zehitu gertatu zen gara jortan ez. Gero arilkatu gabe, benetan erranik gertatu zanarekin, zer nani ziurrenik beste modi batean ginean, ziurrenik ez beste modi batean ginean, eta askotan ez daude nexo argiak, baina bai, eusten dut, irakurlea berak ukatzen dula gara jortan, enan baten dula pentsatzera ostra, bera hau eta beste hau izan gertatzen ez, eta eusten dugu baitare horrek narrazioari ematen diola baitare, nola baite, barrun egoteko ez, eta bizirik, esa interes hori bizirik mantentzeko, ze hori ez, nolaite munduratzen zaitu hor, eta horretan egin nuen batez ere.
Eta erogia hasieran agertzen diala oso elkarrezetatu gutxi, de hecho, bueno, helduena dira, bi hiru emakume esango nuke, eta ero narrazioko, bueno, historiaren partean dihoazte pilatzen amarka dauzen, zer, karo, denak azenean handikan honea bizi izan dira, orduan dena daukate zer esan, ez, ba, handikan aurrea. Eta egia azken amarkadetan, ba, hauts, ba, asko juntatzen diala, ez. Eta ero bigarren partean, ja, igual parte mardultxiagoa dana edo, baina nere ez pentsa, ez pentsa da nikango za oso tekniko eta ez da nolako, oso sanaitan ulergarriten saiatua. Dago, ba hori gehiago kontzeptuatzen inguruko hausnarketa, zer da heteroraua, zer da lesbofobia, ez gayfobia, bifobia, zer da normaia, uste baita litziten dala, beste momentuten esanet. Ba bueno, 2020, 2019 artean elkarrizketatu guztiek gai hoien inguruan duten ikuspegi bat. Edo horren inguruko hausnarketa jasona izan da, eta hori da, bigaren partea. Lan prozesuari buruz edo pixka bat hitz egin dugu liburuan zibiltzen da, baina igual atzeko, ez, emaitzan atzeko bideari buruz aipatu duzu nola igual jendea topatzea batzutan zai izan da, edo bueno, nola nahi izan dezuen aliketa gehien bildu, baina bueno, pixka bat horrek zelako mugak eta erakustitun. Eta badakit adibidez, ba, gero ikerketa parte hartzaile guztiekin konpartitu duzuela oniritzia jasotzeko, eta bueno, oso ez, gauzak egin behar dian moduan egin, eta horri buruzaren nizun galdetu. Azkenean elkarrezketatuek ba, beraien bizitzaren puska bat erakutsi dute, eta hori ere bai zaindu egin behar da, ez da zuen modutan egin behar. Eta hori nola egin dezuen, imaginatzen zuentzako ere bai garrantzitsua zala, hori, bueno, horri erreparatzea. Ba, bai, claro. Hombre, san ikusten dena diogula bildura gure hitzak liburu batean jasotzeari, bueno, dozen, ez dait, gaur egun baitare, ez, dozen, za soporte audiovisualetan ere bai, baina, bueno, liburutan badiru digatzen dela ez da inoiz arte, ez, milaka urte iraungo ditu lardun ez, como que, agertu nahi duen horrek, ez, como, hau da, esan nahetena, ez. Eta ez horretik bakarrikan, sino, bakoitza dakalako, eskubidea bere historia propia idaztekoa edo behintzat bere hitzetan idaztekoa. Eta orduan bai egun da, ba hori ez, elkarrezetatu genitun, ba, kasu gehienetan ordu terdi inguru, bat emate gutxi eta beste pare bat bi ordu luze hiru. Eta orduan deuna izan da, guzti hori horren transkribapena, gero adilkatu ez, erratu desberdinak, eta ondoren ja markadak egiten duen batez ere, behin osatu ganekanena markada osoa, itzulketa bat egiten nuen, elkarrezetatua berari ikusteko ja agertzen zen hori nahizun esan edo ez. Ze askotan baita gertatzen da elkarrezeta batean zaudela eta esateitu zua marmila gauza, baina gero zaka konfiantza gai goten da, lasaitzen zea eta astentzen zeiten, eta bai, esan nahi duzun gozai, baina igual ez formarretan, eta orduan bai, osea, egonda aurrera eta atzera hori, ez? Oso ondo, ba, bueno, ondero ditzen bazaizu, orain Aitorrek eta Erik egin ditzen gengo dut pixka bat, zuen esperientzia egin justu ere parte hartzaile bezala izan da, eta, egoitzetei bai zuen gana jozuten ean, ez dakit sentitu zenuten gogoa, bertigo pixka bat, denetik, edo nola izan zen erreakzioa, bere ala pentsatzen zenuten bai ezkoa emango zenutela, edo... Ni... Esan zidanean etortzeko eta hola, ba, nila arginekan bai ez esango nula, baina bai pixkatola ba, bildurra eta ba, bai, baina bai pozaman zidane bai, oso ondo. Bai, nik ere nun dudaik egin egia esan komentatu zidatenean, eta bon, ikusi nunean hau egingo zutela eta alde batetik han poza eman zidan, eta beste alde batetik han bai dudik enun egin, bai ez zialako alde batetik, eta bestalde batetik ebai, sentitzen ulako, ez dakit zer dan, erantzukizuna, o ez dakit, sanaz bezala, ba, nik egin baldin ba ezaket, ba, inin beharko nuke, aldeten neurrin, ba, igual jende batek ezin dulako itzein gauzautaz, ez, o, ez dulako nahi, eta nik aldetela eta nahi eman diatela aukera, eta neri jarri diatela mikrofonua edo kasu honetan grabatzeko aukera eta esateko aukera, ba, nik uste aprobetsatu behar nula, nire bizipena kontatzeko beste batzuk euki zitzaten, eta horretik erenik enundu daiki, eta poza eman zian, eskaintzeko nahi jasa.
Orain ja, bueno, ikerketa bukatuta dago, liburua kalean dago, ez dakit orain igual jendeak oraindik ez du irakurri, orduan imaginatzen dut erantzuna edo harrera joango zatela jasotzen igual datozen asteetan edo, baina horre aipatzen genuen bezala bigarren liburuaren bigarren zatian aipatzen dira hainbat gai eta lehenengo gaietako bat da Hernani bera herri bezala irekitasuna eta kontzientziarekin lotuta edo gaiari buruzko kontzientziarekin lotuta eta gaiari buruzko irekitasunarekin lotuta zer pertzepzio zegoen da. Ni egia da harritu nindula nola gazte parte hartzaile gazteenen kasuan ikuspegia zen askoz ez dakit onberagoa baina askoz Hernaniren irikitasuna edo gehiago ikusten zenuten parte hartzaile helduagoetako batzuk baino. Eta ez dakit adibidez jende helduagoaren ekarpenak irakurrita zuen pertzepzio aldatu duan Hernaniri buruz edo, bueno, edo beste gairen bati buruz. Ez dakit zerbait aldarazi dizuen edo zer ikasi dizuen aipatu nahi zenuketena. Ba, bai, a ber, azkenean zu gauzak imaginatu dituzu ez ezagutzen dituzu jende azure dadekoa ezautze zu zarragoa eta horren arabera ba zuk egiten indezakezu idea bat ez nola zan leno garaia eta nola zan oraingoa baina nei gauza batzuk bai aldarazi dizketela eta nei kontrakoa osea nik igual espero nuna baino hobeto ikusi dut garaio bateko Hernani ez dakit ez benetan barkatu baino nik ez dakit ez espero nun baino ikusi dut eta esan un jo ba ez dakit okerro espero nun igual harrika emango jazu orain horregatik baino nik benetan hola Ola bizitxo nula. Ez dakit, edo igual da, igual kontraste kontua da, eta igual da guain ez gaudela igual ni gustatuko litzaik emezain ondo, eta arduan aldaketa ez da nahi zain ondia, igual, yeah. Ez dakit, bai, impresio edukin unik. A ber, ba, ni usteet igual azkenian dela, ba, pertsonen, osea, depende pertsonen edadien, eta hola, osea, ni nire lagunekin eta hola, edo nire edadeko pertsonekin ikusten baina da, ba, aceptazio hona, hola, baina igual ba metortzea 60 urteko ba neska bat igual ba ez zakit baina ni bastante onde ikustete Hernani LGBT kontuai buruz horrekin lotuta baita ere pixkat orain komentatzen eginena bueno zuek zerate liburuko parte hartzaile gazteenetako bi Erik zuk 17 urte dazkazu eta Aitor zuk 27 eta bueno, da niri nik ere niko gota mai urte dauzkat, eta niri ere bai deigarri getezen den gauza bat, edo batzutan petxatzen duten gauza bat da nola borrokak edo ez, aitortzen duzu aurretik jendeak egin duan, eta badakit ez, aurretik jendeak hainbat arlotan egindako borrokei esker nik gauza batzuk ez ditu dela borrokatu behar izan, baina eraberean gauza batzutan errazagoa izan arren bidea iruditzen zait, eta ez dakit ados zauden, gero belaunaldi bakoitzak ere bai badauzkala bere borrokak edo. Eta orduan pixkan nizuen galdetu zuek hori horrela eta ikusten dute zuen ba, borroka berri batzuk daudela edo borroka zarren eta korapillo zarren konfigurazio berriak eta bueno, gaur egun zuek hori nola ikusten dezuen. Nik bai sentitu izan duet, igual beste batzuei esker banik gauza beste modu batea bizitzeko aukera izan duetela. Gehien bat, ba, igual nire LGBT-tasunan inguruan indizkiaten, zarragoek indizkiaten komentario eta teknikera ekidetelako ba, beraiek nola bizi izan duzuten edo beraiek ze ikuste zuten eta hain berriz ze ikusten dan, ez? Eta orduan, relatoitatik nik bai eraikal izan dutela pixkate bai eta bai nik bai, bai nabaitzen dutela. Gauza batzuk, igual nik iten dituanak, igual ezingo nituzkela ino indala, inkluso indala 10 urte, ez dakit, bai nabaitzen dut. Eta zentzu hortan alare ez zait gustatzen hori esatea altuan gehiegi ere ze bestalde amorrazio ematen dit optimismo falso sensazio bat sortzeare bai ze ematen du hobeto gaudelako ba ondo gaudela eta ez da berdina da ez zeotean gaizki baina ez du esan ondo gaudenik ez eta horretik amorrazio ematen hau esatea baina bueno hemen esaten dut hobeto gaudela markatu eri berak esate duena azkenean ba ez gaudela ba ondo baino hobeto gaudela baino ni ustez oraindik asko borrokatu behar dugula naiz eta gauzak asko hobetuz joan ta hola baino beti egongo da borroka hau bukatu arte
eta oraindik dago transfobia asko eta homofobia asko eta bifobia asko eta hoi bukatu arte ez dugu borroka bukatuko eta baino bai gazak hobeta dela, baino oraindik ba ez dugu bukatu. Eskerrik asko. Bueno, orain pixka bat zuen ikuspegiantzeko eduki dezakeen pertsona batengana joko dugu edo kanpotik ez parte hartzaile eta ez prozesu guztian, bueno, ez dakit prozesuan beraiekin hitz egin dezun gaiari buruz edo ez egin esan, baina bueno, behintzat orain liburua jaso duzu eta ba ze lehen aipatu dugu ja pixka bat ekarpenak eta ze inpresio egin dizkizun edo galdetu nahi dizut. Vale, ba gauza pilo bat daude, ez? Orduan saiatuko naiz laburtzen, ez? Denetarik ezin da hitz egin eta orduan aukera galdera gehiago dauden, eh? Ez, gero galdera gehiago daudela bukaera aldera bai, eta gero jendeak bai, ez egiteko, bai. Beraz. Egia da, niri holako zera ikuspegi orokor bat konpartitzearren iruditze zait egitura oso egokia dela, ez? Eta belaunaldiz benaldi zoa zela eta gero dagoela horre hausnarketa bat orokorra dena eta gero hor agertzen dira pues milaka gai, ez? Eta igual niri gehien interesatzen edo interesatu zaizkiden gaien inguruan hitz egingo nuke, ez? Dela jo, ba, alde batetik nolabait LGTB izaera politikoaren inguruan, ez? Naiz eta jasotzen diren oso ibilbide ezberdinak eta oso kontakizun ezberdinak, nik uste dut liburuak bai egiten duela eta liburuan parte hartu duten pertsonek ere egiten dutela hori, ez? Nolabait, bueno, ba ez dakit, ba, disidentzia sexualak baduela, ez, izaera politiko bat. Naiz eta batzuk aldez aurretik erabaki edo batzuk ondoren, baina ez, badago hor zerbait. Eta uste dut hori oso ideia interesgarria dela eta gero liburuan zehar ere agertzen direla beste elementu batzuk pues, garrantzitsuak direnak, ez, badela pues, karbonera egon zala, ez, egon naiz pentsatzen ze kamiseta jantzeko dut, badaukat karbonerakoa, baina zar-zarra dago, eramango dut eta horrela erakutsi edo hola, ez, edo medeak egon zirela, edo igual belaunaldi ez, basarragoak direnek hitz egiten dute Donostiko aldapari buruz, eta nik uste dut hori ez, espazio eta kolektibotasunaren inguruko hausnarketa garrantzitsua dela, batez ere ere, naiz eta belaunaldi gazteagoek begirada baikorra izan arren, batzuk hitz egiten dutelako ba, espazioen faltari buruz, kolektibotasun faltari buruz, eta uste dut badela ere, ba, beste lan batzuetan jaso den zerbait. Ez hori da, niri interesatu zaidan gai bat, gero badago beste gai bat ere, bestelako lan batzuetan ere agertzen dena, ez naiz ni oso akademikoa jarriko, lehen ez egoitzek esan du hasieran lan akademikoago bat egin nahi zutela, nik uste dut lan akademikoen ajeak ez saiestu dituzuela, eta hori eskertzen da, osea, esan nahi dut, badela liburu fresku bat oso ondo irakurtzen dena, eta pos, lan akademiko batzuk oso ondo irakurtzen dira, eta beste batzuk ez, eta da, transitoa, ez? Momenturen batean, orain barkatuko diazue, baina ezin dut gogoratu zein den aipatzen duena, baina ez parte hartzaileko batek aipatzen du transitoan egotea, ez? Egote hori askoz ere eserosoagoa dela ingurukoentzat, ez? Bai? Eta orduan, pues lesbiana bazara, lesbiana izan behar duzu, ez? Eta ez dakiz zer bazara, ez dakiz zer izan behar duzu, ez? Eta badago aipatuko dut lan bat oso interesgarria irutzen zaidalako dela Andrea Fontzalida Gran Kanariako, ez? Emakume batek egin zuen hango trans gazteen inguruko lan bat eta oso argi agertzen zen gurasoek ere nahi zutela, ez? Esaten zioten, pues orain emakumea bazara, ez? Zarzilloak deitzen dira Kanarietan, ez? Belarritakoak jantzi behar dituzu. Ze ezin zara emakumea izan eta belarritakoak ez jantzi, ez? Eta orduan pixkat hori ideia interesgarria iruditzen zait nola jaso den ere, ez? Hori, ba, ez, bueno, ba, androginia, ez, ez bitarra izatea, hori, ez, biseksuala izatea, ez, biseksualtasunaren inguruko hausnarketa oso interesgarria iruditu zait, hori da ere norberak non kokatzen den, ez, eta zer mugitzen dion, baina ez hor badago ere, ez, Luisen testigantza bat, oza, ez, ba, batean, ez, horiek oraindik ez dakite ze izan nahi duten, ez? Eta orduan, hor iruditzen zait ere, hor dagoen hausnarketa hori interesgarria dela, armairua, ez? Zer da armairua, ez? Babesten gaitu, arrisku, ez dakit, ez? Mintzen gaitu, hor ere jokin nor dagoen mendikan, eta ja, aipatuko dute ere, berak, ez?
horretaz ere hitz egin duela, ez? Armairuak zentzu asko dituela, eta, bueno, noiz bukatzen da armairua, ez? Zertaz hitz egiten ari gara. Hitz egiten dugunean armairuaren inguruan, ez? Badago hor errebelazioaren mitoa, ez? Nik ez dut oso gogoko, oza, ez dakit edo, uste dut batzuentzat izan daitekela erabilgarri beste batzuentzat ez, ez? Eta uste dut oso ondo jasota dagola guzti hori, ez? Eta gero, igual, baita ere, bueno, ba gauza asko gustatu zaizkit, eta beste batzuk igual, pixkat, ez egon pixk, ez dakit, ez? Ez horren eroso jarri nautenak, horiek ere aipatzearen, ez? Uste dut interesgarria dela, ez? Eztabaidatzeko idazten dugula ere, eta gai hauetaz eztabaidatu behar dugula, eta da, bigarren zatian, oso interesgarria dena, baina iruditzen zait LGBT-fobiaren inguruan hitz egiten denean, askotan, eta agian da irakurlearen begira da, eta ez horren beste idazleena, baina askotan indarkeria jartzen dela erdigunean, ez? Eta nik uste dut, bazterkeri oro ez dela indarkeria. Osa, badaudela zapalkuntzak, badaudela bazterkeriak enpleguarekin lotuta daudenak edo ez dakizer, nik beste lehen Ibaik galdetu bit eta non kokatu, ez? Eba, agian ez dakit non kokatu, baina uste dut beste izen bat behar dugula. Ze, iruditzen zait bestela politikoki indarkeriaren inguruko diskurtsuari, eta hau ez da, uste dut beste ez, feminismoan nahiko eztabaidatu den gaia dela eta hola, ez? Baina mugatu behar dugula zerri deitzen diogun indarkeria eta nola izendatzen ditugun edo nola zerrendatzen ditugu bestelako zapalkuntzak. Ze bestela politikoki eraginkortasuna galtzen duela asuntuak irutze zait nire, eh? Eta ez da erabat horrela liburuan, baina momentu batzuetan bai izaten duen, bueno, pues, ostea, bueno, igual nik honi agian ez dela zuek idazle jarri dioten izena, baizik eta ez hori bizi izan dutenek. Eta uste dut asko hitz egiten ari zela, osake hemen txelagako dut. Ez, baina azkenengo puntu honekin lotuta justo hain nintzen pentsatzen gero galdera orokorretan berriro aipatuko nuela nesgarri dutze dela nola LGBT erabiltzen da LGBT perketan zehar eta entzuten, ez dakit, momentu baten zentzun, oin bai, bale. Egiten dezuela banaka geifobia, bifobia, lesbofobia, eta neri adibidez hori irudutzen nahi justu ere, eta justu aizen nahi aipatzen izendapen zehatzen behar hori gogoratzen nintzen, irakurren nuela, Rita Laura Segatok ikertu duela asko emakumeen kontrako indarkeria, eta asko esatezuan zehaztu behar dugu indarkeria mota diferentea duela, ze bestela azkenean da dana zaku berean sartzea, eta ez da izaten normalean gure helburuen onerako, baizik eta kalterako. Orduan, nik adibidez hori interesantea irubitutzen, ez dakit hori zabaltzi zuet denei galdera hori, ez? Ba, niretzako bintzat, egun nazioarteko egunak eta beti dialako LGBT-fobiaren kontrako eguna, eta beharrezko irubitzen zait, ez? Aliantza hori beharrezko dialako, baina baita ere agian ikustea bakoitzari nola, eta hor interes dutzen nola zehaztutzen duten bakoitza. Fobia bakoitza esan dezagun. Bai, horrekin oso ados, niri iruditzen zait hori ariketa oso interesgarria dela, horregatik esaten nuen, baina fobia eta indarkeria gauza bera ote da, hori da nire galdera, baina gero hori bai, hori iruditzen zait oso ondo aletuta dagoela, ez? Eta ze nabardurak dauden, naiz eta berriz ere, ez? Hola, ez? Ba, bueno, zeoz ere kartzearen, iruditzen zait, adibidez hitz egiten denean lesbofobiaren inguruan irakurketa oso egokia dela eta ez nolait ukatze bikoitza dagola, nik ere uste dut ukatzetan batzutan aukera daudela. Inbizibilizatze horretan batzutan aukera batzuk sortzen direla. Eta, bueno, ba hori ere hortxe dago, ez? Orduan hori iruditu zait, ez? Pixka bat, ba ez dakit nola esan, aber ondo esango dudan, baina ez denean horren argi ze gertatzen ari den, agian gauza gehiago egiteko aukera duzu, naiz eta ez horren agerian. Baina agian beti horren agerian edo horren esposatua ez duzu zertan egon nahi, ez? Eta orduan, uste dut horrek ere, ba, duela irakurketa bikoitza, baina niri asko gustatu zait, nola aletzen duzuen hori. Hori bai, ez? Ba, adibidez, ez, gogoratzen nuen
ba, frankismo garaian ez bizizandako lesbianek batera izan zituztela umeak, eta hori emakume iburuz hitzei jaso dugu. Gizon bi, ez, guraso izan direnak ez dugu esagutu. Orduan, bueno, hor dagoela, ez? Bai, eta esaten da momentu baten ere liburuan, ez? Onargarriagoa zala baziala bi emakume elkarrekin bizizianak, eta aldiz bi gizon elkarrekin bizizianak lagun bezala etzala, ez? Eta nik uste dut bizibilitatearen inguruko kontu hori oso askotan munduan barna edo beste errealitate batzuen ere bai gertatzen dela eta hemen ere bai. Bai. Marta, uste ekarpen badakazula egiteko gauza bat irakurrienez. Ez dakit denbora zen buzgoa zen ez ordudan. Norbaitek esango dit, mesedez. Eske mobila hor utzi dut. Laurden gutxi. Ah, vale. Ba, igual irakurri ezazu zure baina ez dugu esan. Bukaeran edo zure zean bukaeran. Horren txera ibazu, eh? Bai. Vale. Pues vale, ba, ari garen ez erreferentei buruz hitz egiten, eta horrela ez, eta ni nentorren, a ber, ze ekarpen egin aldut nik hemen, ez, San Juanak atejoka, ez, eta behar ditugu erreferenteak, ez, behar ditugu bizitzak ez dakiz zer, baina behar ditugu ere, bastakit, dantzarako gaiak, ez, eta orduan, zuetako batzuk ezagutuko duzue, ni badakizue pixka sarra naiz, orduan puk eta jarkor zalea eta potorz eta klitozen magenta diskotik, ez, ba, azkenengo testoa irakurri nahi nuen, ba, iruditzen zaidalako, bat datorrela, ez, liburuan agertzen diren gauza askokin, kezi disforia, zeintzu garen zakizer, non dagoen nor, eta uste dut minutu bateko kontua dela, kronometratu duela eta saiatuko naiz egiten. Psikiatra bat atezate. Bata zuri beta aurreko duna, diagnostiko zerrenda astuna. Begirada bala, dioena ala dala. Hitzetik hortzera esanez, zuena ez da normala. Patologia zerrenda amaigabe horretan, denok omen gaude berarekin zorretan. Basterreko maitaleak, butx tafem, txirla jaleak, oialoka, maritxu, trans, atzeko txulosaliak, psikiatra bat, atezate. Jodi guzu denoi txirrina, ai klitori ferekatzaila izango bazina. Bai harta, bai eme, biak ditugu barnean, beraz, erne. Psikiatra bat, atezate. Dakartzasun gaitz guztiak, zeuk eramango dituzu. Zure beldurraren aurrean, gu ez baigara izu. Zatoz tabatu, giro gori gara gu. Zatoz tabatu, potzor bero gara gu. Zuei hitza eman aurretik, galdera bat egingo eta hola denbora dakazue galderaren bat pentsatzeko eta horrela eskatzen dizudanean hitz egiteko ba pixka bat ja hola txekolan moduan bakazue ja pentsatuta zerbait. Orduan amaitzen joteko azken galdera bat egingo dizuet denei. Liburuan esan bezala errepaso historiko bat egiten da baina etorkizunari ere begiratu diozue eta noiz bukatzen da armairua da liburuaren izenburua. Eta galdera horrekin lotuta bizkat bukatzen dan inoiz, baina etorkizunera begira zuek bakoitzak bere posiziotik eta ze erronka ikusten dituzuen diana larrienak edo beharrezkoenak edo bueno zuen hortatik aditzera emana dituzuenak. Nahi dezuen ordenan. Nik ikuste duten erronka interesantenetako bat, akaso da bizibilitatea, gauzak ikustea, gauzetaz hitz egitea. Eta bizibilitateak nik uste ekarri dezakela, baina gauza batzukin ez harritzea, gauza batzuk galdetu behar ez izatea, gauza batzuk justifikatu behar ez izatea, eta horrek aldi berian margen batzutan ez sartzea, arau batzutan ez sartu behar izatea, eta nik uste bizibilitateak ekarri dezakela atzetik gauza interesante asko. Ez igual guztik noski baino, gauza bastante bitu zei baietz.
Ba, berdina, osea, azkenean bisibilizatuak egongo bagina ez genun gure buruari galdetu behar noiz bukatzen armairua. Ze azkenean, osea, Mateu kanpoan zaudela, baino beti ateatzen naizea. Ze eske zaudete dituzu pertsona berriak ta da en plan, bai, ba hau naiz, ez dakiz ze ta batzuk esatut degunu, bale. Beste batzuk ez nekin, beste batzuk berdin dio ezakit. Baina, oi, osea, azkenean, osea, eske armairua, osea, eske hortik atana ez gaur, eh? Ta, esate, berriz. Ta, osea, ta, bai, ta beti, ta, osea, nire ustez ez zan egon behar, ze, osea, pertsona asko ez dira armairutik ateatzen, ta, badakigu zer dien. Eta ez dakit, masa da, bueno, nire ustete erraunketako bat, badala atzera behirakoak egitea, da memoriari tiraka segitzea, horrelako ariketa egitea, egitea kolektiboak, eta baitare, ba hori arakatzea herritan ze historia dauden, eta guztiak baitare jasotzea, esan dute, asotan leheno esan dute metzela, ba, duelako estrategian hitzak, etera arauari aurre egiteko erabili izan dienak eta asotan jasoak ez daudelako ba hortxe gatzen dienako, ez? Eta hola, motzean beste bat esaterren, nik usten dut fokua leku zalatzen hasi behar degula ja, urgentemente. Hau da, beti hau hiltza LGBT plus ZQIA B maiuskula. Zer dan bako hitza, nun kokatzen den, zer dan nola sentitzen den guzti hori. Ja, baina hori sortzen da posizio bat, etikan, sortzen da heteroseksualitatetik, eta heteroseksuala inork ez die begiratzen. Ar, begiratzen zaie ikertu da eta ar. Baina inork ez die begiratzen, inork ez ditu jartzen zentruan tasan zuek ze, zergatikan zuek zatelakoa, zer da heteroa izatea. Egitan heteroak zate, ze, zena ez esan zuk hetero izatearekin ez, genero ez zela zer da gizon izatea, zer da emakume izatea. Eta hori ez den beste galdetzen, ziurrenik galdera deseroso dalako hetero bat entzat, eta baita ere kontuatuko guinakelako edo kontuatuko zinatelako, ez daite mezen bat hetero ez da beten, haien horren hetero etzatela, edo igual kontrasan asko topatzitu zuera, edo igual galdera pila bat sortzen diala, eta zentzua ekeri batzuk ateatzen diala, orduan, igual, ba hori, noiz bukatzen da armaiua, edo noiz bukatzen da heteroseksualitatea albaitera alkoholitzak izan, eta ja, behin betiko pakien bizi ez, bueno, ez harra esinplea dena, eh? Joder, baina esan, baitare galdera bada, eta horrentzat, enbran de, ostra, planteatu zuen bizitza eta planteatu zuen bizimoduak zenbateko bestetasun sortzeitun eta zenbateko violentzi. Ba, ez darki gaita, violentzi sortzen ditun, hainbat eta hainbat pertsonongan, ez? Hori, osea, bioz, horiek, memoria eta heteroseksualizatera horre alpare edon, eta guazen ikustea eta guazen miratzea denak, eta ze izate, zer da hori? Explikanos tuk eres. Hau, eta gero ez dakit nik, beste irurek hitz egin eta gero ez dakit zeo ze esan dezakedan, baina esan duten guztiarekin ados, gehitu genuke, bueno, ba, momentu honetan iruditzen zaidala, ez, transexualitatearen legearen inguruko eztabaidak kokatu gaitu laleku batean, nik behintzat, ez dakit, pentsatzen, bueno, ez dakit, ez leku beste nonbaiten egon nahi nukela, eta hor dakagu eta hori uste dut borrokatu behar dugun esparru bat dela, eta leku askotatik borrokatu behar duguna, eta zentzu horretan, iruditzen zait hori, beste bai Aitor, Erik eta Igoitzek esan dutenarekin erabat ados, baina horretaz gain, bueno, goazen ikustera ze aliantzak egin alditugun, ez? Bestelako mugimenduekin pentsatuz aliantzak direla egote bat eta ez izate bat, ez? Gaude orain gaude honetan batera. Ez du esan nahi dena konpartitzen dugunik, ez? Esan nahi dut, ez? Orduan iruditzen zait hortikan ere, ez? Ikuspegi horretatik agian badugula gauza batzuetan aurrera egiteko edo borroka esparru batzuk partekatzeko aukera gehiago. Eta ez da nik asmatu dudan gauza bat, eh? Da, badakizue bos Gasteizen badagola horrelako lesbianen kolektibo bat bala deitzen dena eta hoiei entzun diet. Osea, ez bakarrik hoiei, beste batzuei, baina eta nik ere pentsatu dut, baina esan nahi dut ezait niri bakarrik, ez beste batzuekin hizketan bururatu zaidan zerbait dela. Eta hori esango nuke. Eta horrelako ariketak egitea, eta niretzat hau, ostara, oso baliagarria dela,
Eta animatzen zaituzte irakurtzera, ze benetan bai, irakurketa plazenteroa da, ez? Ola, ondo pasatzen duzu. Horre geundenian horratzeko atze hoietan aipatzen genuen bitxia, bueno, ezala zuek ez ezuela liburu irakurri edo nidak edala bentzat gehienek ez ezuela liburu irakurri eta arduan agian liburu irakurri eta gero kurritzen diala galdera gehiago. Baina nola denbora ekstra hori eman dizu egun, ba, galderaren babaldin badakazue lasai bota. Esan da, mikrofonaren asuntua nola da? Bueno. Bueno, ya está. Bueno, eskerrik asko, plazer handi bat, zuek entzutea. Egi esan, formatuare, ez, egilea, partartu dutenak, bueno, asko, oso, egokila eruditzen nahi zait. Ni bai naiz irakurrietenetako bat, hain zuzen Berdintasun Kontseiluko kide nahi zen horrian, berek, bueno, eskaini ziguten irakurtzeko aukera eta ekarpenak egiteko, eta orduan, bueno, pixkan Martak esan duen aritik ere, bueno, esan, egia da, oso, nik tragatu nun, irakurri nun oso denbora gutxian, ze oso irakurterrezara esan bezala, ba, bueno, ez, irakurketa ezberdina daude eta sakontasuna handikoa, baina oso berei esanien oso errez irakurtzeko liburu badala eta plazerra handi badala irakurtze hutsa bera, ez? Bueno, hoi esan nahi nizuen, batetik. Eta gero bestetik galdetu nahi nizuen, askotan olako ikerketak edo lanak egiten dianean, egileek esaten duten, edo bentzat, egiten nahi dian momentuan, ba, hainba gauza aztertzen dira, eta gauza batzuk utzi beharra daude, ez dena ez dakabitzen liburu batean, ez? Egin lehizke, seguraski beste lau liburu, horko materia horrekin, eta horretaz gain, galdetu nahi nizuen, zer ikusi dezuen nolait aztertzeko bezala. Osa, ia esplikatzen duten. Hor jasota dago, ikerketa bat dago, eta esan dezute, jo, ondo legoki, oain, egitea ez dakit zerri buruzko, edo jo, hemen badago gai bat, bai? Zorazik gai asko, baina bai. Bat esateagatik. Bai, jo, ba, azteko eta bain, ondo leoke, alizan ezko, zea, liburu zabaltzeko aukera ematia. Hau da, bueno, irantzu baita edo aletxeko da, tenikari orduan. jo, oso gustora egin dugu liburu hau, eta egia da, momentu batean limite bat jarri bar izan zaiola elkarrizketatu kopuruei. Osa, kopuruari zeren bestela erokeri da bihurtzen nahi zan, taia, osa, bueno, gure bizitzan parte ondi bat jantzunez. Uste bai ez, jarretu behar da sakontzen historian bertan, gu gerora baitare izan dugun feedback desberdinetan utxunak topatzen hasia, adibidez, ostra, ba, interesgarria litzake topatzia zeintzu dian errani dauen LGBT pertsona migratuak, ez, zebizi esperientzia zen dituzten, eta hori adibidez ez dago jasota. Ez, batzuk esan ziguten, ostra, igual, ba, agian txuria izan daiteke, ez? Liburu oso txuria da, eta agia ez dago pertsona migratuik komo tal liburuan elkarrizketatu izan dana, ez? Gero baitare kontuatu ginen, saiatu ginen arren oso sozaila izan zela nekazal eremuko LGBT pertsona gaurkitzea, jakin badakigu zeharka topatutako testigantzen bitartez, ba, bat zeduela pare bat travesti, 70. hamarkada inguruan ibiltzen zianak, jaisten zianak, baserritikan, eta tren ondoan aldatzen ziera, jantzen ziela femeninoz eta tren hartu Donostia joaten zianak, baina ezin dugu topatu izan, bueno, ez dugu topatu hori konfirmatuko zigun inor. Eta ero parte baita ere saiakerak egin zian nekazal eremuko ba, bueno, herritarren gana gerturatzeko guztia, ba, bueno, bere momentuan zabaldu guen mail bat eta bar, eta ziurren iku balezen ez denun ba, hori azertau formatan ez. Baina bai, ba daude handikan ba hori ikerketa hau osagutzako eta uste liburuan parte batean bai dira esaten dugula, hasiera beste ikan ez da, esan eta hau da jasoketa bat egin deguna eta uste balio dezakela beste askoren ba, bueno, lehenarri bat bezala, erabiline balima da, ba, bai ez, osa, ematen du gogoa eta ateratzen dira hor lerro desberdinak ikertzen eta nola dite harima eta zaurtatik antiratzen jarraitzeko ez. Eta ero bat kaukoina bat, dala, karo, liburuan ez zena dena sartu. Ez zena dena sartu borka aldea eroi denuntziak. Bai, egia. Orduan esan genuen, igual fantzine bat sortuko genula, fantzine gorri bat, kontrolo sekretos. Ba, no, ez da pasako. ez da pasako, ze, bueno, zine baita hor petxona intimitatea daude, eta, bueno, asko dira gauza entzundako, tal, eta orduan, hoi guztia ez da sartu, ez.
Bai, anekdota bezala hori. Beste norbait? Kaixo. Bueno, ni galdetu nahi nun pixkat gaur egun gazte mugimendua, Hernani, nola ikuste zuen gai honen arira, ba, ibili garako urtetan zehar gazte mugimendun, eta igual gaur egun gazte mugimendua Hernanin bertan da olako pixkat ba, kokatzen, berreraikitzen, eta hori dana, eta gai honen inguruan nola ikuste zuen danak gazte mugimendua, herri mugimendua, orokorrian. Ni guzti gazte zueta zaidala, eh? Baina, behiratze genizun zuri abertzuk erantzuko zenun. Ai, bueno, bazatxo bat esan. Jo, ni karo, ni karbon garaiko naiz. Orduan ez aukarbo izan zen kriston bidila. Transmanika boio bezala eta dena izan zen nizu barezko... muñarri bat, esan edo, eta hor, bueno, mirukitzeiten du hortaz, ez? Eta bai, egidan nik aurregun nahi zer nani, baina baitzatela LGBT kontu edaukienez utxune handi bat. Hau da, LGBT, transmanika boiok ez dugu nian ez zerreiten, segitun espazio hori okupatzen dutero arabak eta punto, eta jazta, izakabo. Orduan, egia, pues, momentu batean, zirkustantzik galdatu zian eta karbona desagertu zen, eta itare, egon zan enegarren seksilio moduko bat, jendea fun desperdiatzen da, bizitzak berak sortzen dituen egoren gatikan, eta orduan derrepente, hau geratzen da berez ere, betiko ez, heteroaren zea hortan. Eta beste zerbait esan gunean, ez du bintzai da, hasik. Urtetapiko niko aparrandan antea gabe Hernanin, eh? Baina egia esan, nik oso oso ondo horreztetik usten asuntoa. LGBT aldetik. Ni personalki hitz egiten, eh? Espazio askotan, gazte, nere edadeko, gazte artean, ez ikusten, askotan. Eta, de hecho, liburuan komentatzen dut. Eta, bai ikusten dira gauzak egiten diala, saiatzen dira gauzak egiten, Eta gero ere bai hori ez, bain dagoen berrera ikitze prozeso hortan, urte hautan gertatzen nahi den ez bakarrik arrani, ez eta. Nere ignorantziatik, nere ikuspuntua ez zote dan pixka bat asuntoa ez dakit arrarotu girua, eta zentzu hortan ikuste LGBT asuntoa ere ez zote dan pixka bat, ez dut esango atzera pausoa, baino bai ez dakit, baztertu edo aztu pixka posponer esaten dana, ez dakit. Eta, nik egia esan, a nivel global esango deuna, bai LGTB kontutan igual, bastante positiboa naizela, baino ez dakit gazten kontuan egia esan ni oso guztiz guztua panoramakin. Eta sentitzen dola esatea, baino nik hola sentitzen dut, ni bintzat. Ba, ni ez da galdera ulertu, osea, barkatu. Ez nahi zenteratu. Galdera? Ez, pixa zentzen panorama, ez, gaur egungo LGBT eta gazte mugimenduan arteko ez da, panorama egoera zentzen, ez, gure ustez. Oain. Bai. beti esatet berdina, baina eske, denetako jende dago kalian. Denetako pertsona dela kalian, eta denetatik topatuko duzula, eta zait, bai. Ni, pixat, nota optimista batekin bukatzeko, eskatzen jartzen gaula oso oso drama, eta... ostra, nahi esan gaztea ja, asumitu etez, baina, ez egia da, ez ezer pasatzen. Elduara gazta politia azka. Espero, eta. Asko, gara. Eta ez, esanet, azken urtean adibidez, nahi asko poztu dira jauzi hemen dauela. Jauzi ekimena sortu izana batxigerran baitan, edo loratuz lotu bezalako, ez, hor dago, Brian eta Masa eta Eruzet hortik antzibiet, bai, hor dago, loratuz lotu bezalako elkartek edo taldek edo ez, sortu izana, esanet, ostra, guau, gozera, eta gero aparte, horren dela utxaitare batu ginen, erraniko koordinadora modukoa sortzeko, aurtengo ekaina hogeita sortze behira. Esan nahi, gauzatxok, haude, esan nahi, nik uste dut dugala bai, igual urte bat zuen utxunean, nire bai nahi dutela utxune bat,
Baina, bueno, ez, ziklo dia, orduan badirudi berriz ere badotorla beste zerbait. Nik bintza sensazio eta esperantzi badakat. Osa, esan nahi, gazte jende asko ez, eta, bueno, nik hor uste movimendu feministei eskerrak eman berezki gula, bueno, indako lan guzti horren fruitu badalako, esan nahi, jendea guztionen baita baita ere borrokan hastia, ez. Ni orduan, pixat optimista baina ez guzti honekin. Osa, jakindare dagola hori, como sensazio hori, como de, esan zu, ez aiz zera bilizu, ma, bueno, esan zu, como hoi, arrarotua, ez, hondik kan. Bai, osa, ni hor nago, como hoi. Bai, por alusión, bai. Ez, esaten, esan nahi nuna zan, bai, osa, bai ikuste ditut gauzak egiten diala, eta bai egia da, azkenek urtetan, igual gauz gehiu egiten diala, nik esaten, esan nahi nuna zan, gauz hori daude, baina gero, ja, kalea ateatzen zeanean, eta zodenean espazio, esango dugu, mundu guztia dagoen espazio batean zaudenean, eta ez zuretarrekin, hor oantxe bertan ze ikusten da niko esan nahi nu. Baina precisamente igual horregatik horrek aldarrikatzen du behar bat, ez, holako gauzak egoteko. Osa, azkenea, hoi matizatu nahi nu. Precisamente optimismoa gauzak egiten nahi dialako, baino hori, lana dago laiteko gaindik. Ez pesimismoa baizik eta gaindik nik ikustetela lana asko dago laiteko gauz, esparru askotan, eta giro askotan. Ez ari denatzen dezu uno latz. Nik, apak eixo, bueno, eskerrik asko denei. Oitz, zorionak, oza, kriston lan hain dezula. Bueno, eta bai. Ah, bueno, bai, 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 bueno, historia da, bueno, asko gustatu zaidan, nola lotu dezute historia, imaginatzet ez dela erresa izan adinako jenderekin topatzea eta beren gauza kontatzea, eta gaur eguneko, pues oso, gazterekin, da hori dena kontatzea. Bueno, ni berez, osa uste, a ber, Hernani, osa, netzako, ni, bueno, hemen urte asko pasa ditut, ez naiz bertakoa, baina sentitzen naiz parte bat bertakoa, eta niretzako ez dut esango herri punterua, baina herri diferente eta gauzaz beste batzukin konparatuz, gauza asko azkala, oso, oso argi dakat. Eta bakit, bueno, alako lanak beste herri batzutan egin izan dira, adibidez, Orereta bai jotzen nahi dira gauzak, egiten nahi dira gauzak, baina ni herri honetan beti, bueno, beti, bai, nabarituet, beti beste puntxo bat, beste historia bat gai honekin. Eta hoi, vamos, eskertzekoa da guztiz, eta da herritarrei, vamos, eskertzeko jendeari. Ez, bakarrik udaletxe eta hoi, bai, eituela, baina ni da jendeari, ez? Dana eskertzen dela, pero, bai, bai. Ni uste dut hori puntazo da, eta ni adioz aipatzen nune, ja, bueno, herriko jaiak nola hasten dira, ez? Nola hasten zian, akelarrekin ez dakiz zer dana, zazertzan hau, ez? Eta hoi da aipatzeko, oza, ni hoi ez detaztuko nire bihotzean, vamos, behin ere. Eta askotan, komentatzeet, viajatzeetenin kanpoa, ez dakiz zer, eta itzeiteetenin, pues, Euskal Herria zer da, eta gai honekin, gai honi buruz, ez? Komentatzea izut, eta, bueno, ez gara la panacea, vamos, munduan gai honekin ez dara. Pero, bueno, pero, bai, herri hau askotan aipatzeet, pixkat, sozialki hau gauzak, ondola antolatu dien gauzak, ondola, o bisibilidadea oso interesgarri esan dezuna. Zuke bai, eta ni uste dut zuk esan dezuna da, berez, ez dela gaur egun gaztetazun moduko, ez dela gauzak oso, igual, ez da zule ikusten oso dizdiratxu ez, pero ez que gizartean ezaztu mentalidade totalitarista eta fatxa ez dula loiken. Osea, horiek ikusterakoan zuk territorio irabazten eizela, bereiek joko izute beste atletikan. Pues, eso, o telebistan aldetikan, o pelikulan aldetikan, ez dakit zer, o bere mezuak atzetikan jungo dien. Eta orduan beti izango da burruka bat, osea, hori ezaztu, bereiek ez dute loiken. Orduan beti... Ez deu loingo guk ere, orduan. Hori da, arreatikan. Osea, kena da zorionak, biei. Izker. Justo aipatu dezuzuk hori kanpo Hernanikoa izan gabe Hernaniri buruzko ikuspegia liburuan behin baino gehiagotan agertzen da, Pilonek ere bai aipatzen du, eta Martalen ez du galdetu azkenean jarraitu dugulako, baina baita ere hori bada, ez? Batzutan norberan herria ez danean ikusten da baita ere beste ikuspegi batetik. Bai, eta igual nik bat nator, ez? Untxen agertu den iritziarekin, baina liburuan beste, ez? Uste dut gazteak enduta jasotzen den iritzia beste badela, ez? Eta ez, uste dut ere desberdina dela
zure ez dakit, eskolara junotezaren herri horretan, zure familia bizi ote den hor, baina zentzu horretan ere iruditzen zaite interesgarri Hernani, bueno, ba ez dakit, beste nonbaiten jaio eta hasi garelako, hasi garen asko bizi garelako, ez? Beste leku batzutan ere, ez? Ez dut esaten beste leku batzutan ez dela hori gertatzen, baina bai uste dut hor dagoela, ez? Begirada gurutzatu bat eta interesgarria dela eta nik niri bai iruditzen zait, ba hori bizibilitate aldetik eta bueno, pues badaudela gauzatzuk, nik behintzat transitatu ditudan beste leku batzuetan, ez direnak horren beste ageri, agian denborarekin ere zer ikusia du, igual ama laburte dara matzaten ben bizitzen, ez? Eta, bueno, bada, ja, ez? Ez dakit. Baina bai, bai, bai. Eta uste dut hori, ez? Asko, bueno, agertzen dela sexilioaren ideia, eta zuk ere orain aipatu duzu, baina gero ere jende asko datorrona, ez dudala esaten justo, ez? Etorri garen okorregatik etorri garela, baina nola egokitzen zara zera horretan, eta agian, bueno, erosoagoa izan daiteke beste herri batzuk baino, ez? Bai, nik esan nuke partikularitate batzu dauzkala, eta esan, eskenik, karo, barrun edo kanpon bizi, edo, bueno, barrun edo kanpo esperientzia izan ustez oso desberdin izan daitekela, nik gari guatzen ez gainak kontatzen nianean, eta bai, igual nik ere izan dezake sensazioi, baina ni baita jarretelako txubaskura handi bat askotan, esan, eta initzaitu horrin inditugunak, eta gero akite, gauzta asko itzen izan dira eta oso matxakatu izan gela, hain justu erratikan, orduan nik enuk esango bereziki eta ez da bai da bat, sino nire pertsepzioa justu ez da hori. Baina, bueno, guztaren zabitare kanpoko jendeak hori ikustea, baita laguntzen dugu gauza bestera atera behiratzen barrutikan ere, ez? Zagit. Egia da, ikasi ez balima duzu, zera txikitatik ikastolan herri bertan, ez dakiz zerka, gauz bizipen horiek ez dazkazula, ez? O kaina hori ez dakazula, ez? Ni Donostin ikasiet eta Hueskan bai, Apaizakin, jasa esaten dizut. Eta alde hortatik, bueno, denetarik, bai, bat zeuden, osa, mobida lizkarren uzkan, mion, bueno, pero beste atzu bezala, osa, tampoko ez detola espreskizia izan. Pero bai, bai ulertzi zuet egia da, kanpotikan etortzakoan, batzutan bat errexagoa dakazula, ez? Pero bueno, ni herri diferentetan egon duneiz bizitzen. Osa ez bakarrik, ni Donostiko naiz, ni Baztan egon duneiz, Iruñan egon duneiz, Oiartzunen lan egiteko asko nago, osa beste herri batzutan egon duneiz, eta konparatuta herri hau da, puntero, oizan da, netzako, konparatuz, aurreratuago esango dugu, porque beti daude gauzak itxiko ez. Pero beste herrekin konparatuz, nistu behitz, bai. Beste inork nahi du zerbait esan? Zergatik Hernani, aurreratuago. Claro, nik enuke esango. Claro. Bueno, ni emango igual un poquito barik. Bo, nien ez akademikoa konsideratzen, eh? Igual Marta hor duntzu. Esate izu? Pues bitu, hasteko, jaiak adibidez, hemen hasten zian erraniko jaiak adibidez, akelarre batekin. Zu ez daki, esautuko duzu akelarre zerdan, hoi herriko plaza baten mila pertsonan aurrian alako historia bat egitea, erdibiluntzik ez daizek zer, nosake, pum, piskat, adirazte dezula, askatasuna ez daizek, gauza askotan, eta hori izatea, pues eso, herriko zea, jaiako zea, historia bat, gero adibidez, bueno, igual, ideologikoki bai, pues bueno, gauza, zespone, herri bat, pues oso egitea gozala, gauza askotan, nia idez, bueno, sautuet, gau, norekin muitzen zea, nia idez muitzen zen jendeekin, pues gai honekin, oso direkiek izan dian direkin beti, jende pixkat alternatiboa bai, horiak ratak egin bai edu naiz, jende pixkat oso liberala aldortatik, eta ni hori beste herretan, pues, egongo dian oso gai, dela bezala, pero bueno, ditut ezagutu, hola, nortzen edo ezagutu joan, bezala, kopuru txiki bat diak, gero, ez daki, bueno, mene bai, bikota egon ditut, antakoak ebai, eta, bueno, ez dut, egin gu problemik egin bereekin, hola, kalean egon, eta badaki bai, baten bat, bereiek ikastolan, pues, bai egin dutela, beriak. Sobretot, pues, luma zukatelako, talako gauzak.
Gero da beste puntu interesgarri bat, ez da justu Hernanikin kokatuta, baina bueno, igual jutzen naiz fisika tortikan, pero bueno, da lumaren adibidez, ni batzutan esaten nuen, herri txikitan batzutan, neskaren luma onartuago dago, mutearen baino, zinbaro igual, leku pixkat kapitaletan daola batzutan, mutien luma dago onartuago neskaren baino, zerrate, porque como que neskaren luma igual da indartsua, neska fuerte da gizzer, ez, pero zale no se cuenta, eta hoy como que asumiteto dago, zinbaro mutil bat luma, ez, pixkate debilo femenino pixkate aldatzatek, matxakatzi duten gehiago, ez? Eta igual gidi baten, pues eso, musikaria baten batzea fine, abez bat zabatia ez dakitzea, pues igual como que ez. Da, beste pajara bat, Barkatu gari, momentutxu bat. Jumukatzen, bai, zakagu hemen beste bat, beste galdera bat. Listo, bai, vale. Hau galdera baino gehiago eta beste ikuspuntu bat bezala. Bota, bota, eki. Esan beharrean, ba, horren fobia, alko genuen esan, horren laguntza, fobia asko dagoen beharrean, laguntza falta dagola, edo, zuek ere esan zen, enuten ba, fobiareki inindarkeria eta ikusten genula, beste modu bat ere esan beharko genula, eta... Ja, izan planteatzen, beste lekuetikan begiratzea, arazo berdinari positiboki begiratzeko, ez? Ta denak aurre egiteko positiboki. Gutxi gora bera. Vale. Ba, bai, hori plantatu izan da askotan baita ere, sanitarri mugimendutan itzen izan da askotan borrokak negatiboki edo anti bezala edo ez daiz fobia edo indarkeritikan plantatu beharrean, ba, espazio edo jarrera positibotikan behiratzea, orduan ni bat etorri netek ez durekin. Noski bai, etzeki. Eta nik? Uepa. Ez dut... Bale. Ez dut... Nik ez dut iku... Da, ez da ikusteko en plan negatiboekin edo positiboekin, baita ere etorritzei burura zuek esan duzuten ekin, beste toki batetik behiratu, eta elkarrizketa untako momentu askotan ere, ba, hori zer ikusia dauka. Karo, bai, argi dago kistolako harretarekin entzun duzula, betiko lez, eta bueno, ba, zurea bezalako begiradak era bat beharrezkoak dira etorkizunari begira, ez? Lehen zenolako erronkak ditugu etorkizunari begira, ba zu bezalako lagunak izatea, hori da, ez? Ase, sortea dakagun. Bai, bueno, ba, pixkanaka izten jungo gara, ez dakit nahi zuen azkenengo hitzarte bat egin? Bueno, nik eskerrak eman, besteik ez. Eskerrak eman, bat ez, ibaita egoitzi, aukera emateatik, baina ez, nahi aukera emateatik, amezik eta hau hartzeatik, hola iteatik, eta guztia montatzeatik, zer jutze zait, pues, esperientzia bezala, ne personala oso nahi izan dela, baina jutze zait, bai, asko aportatzen dula, eta horretik, eskerrak ematea, zoi joi. Aitorren berdina, bioi eskerrak ematia, ba, gonbidapena gatiko bai, ba, uitea gatik, eta etorrien pertsonentzat ba, eskerrik asko bai etortza gatik. Ni baitare, ez, bueno, plazer bat izan dela, ni oso, bueno, esan dut hasiera, oso pozik nago, hemen egon naizelako, eta ez, hola, irakurri behar izan dut, eta gauza guzti horiek, eskertzea ere berdintasun kontseiluari, ez, ba, iruitze zaidalako badagola lan hildo bat, ez, Enpar Pinedaren liburu bat arazan, osea, ez dakit, badagola hor, ez, bueno, begirada bat, gai batzuen inguruan, eta uste dut, bueno, ba, hori ere aipatu behar dela, eta hoxe, eta etorri zaiten guzti hori, eta egilei, noizki, eta danereri. Bai, bueno, nik justu horrekin nahi nun azkenengo hitzarte egin, ez? Askotan baita liburu bat idazten dezunean egiletzaren inguruan hitz egiten da, eta kasuntan bizten agertzen dira, Ibai eta Biona, osea, Ibai eta Biona artean egin dugun liburu bat izan da, baina ez da gila guztiz. Hor baita txefo egon da, irukiko irugarna dana, elkarrezetatu guztik ondia, zuek biak, baina baita hor dago Atxur, Gari, Xabi, esanet, jende asko eta asko gondoren atzean, feedback pila bat egon dira, berdintasun kontxibean irakurri da, Marta etorri da irakurri duen ditu bere karpenak, udara dago, Maialen eta Irantzu daude ere bai, eta
Baitare, bueno, usten dut LGBT kolektiboa edo mugimendu, seksuazkapen mugimenduare badagola, ze azten den baitare horlako, hau da, udal batek horlako lan bat eskatzen dizunako testu ingurua sortu da, eta testu inguru elitzake sortuko herri mugimenduak presioa eragin ez balu izan. Orduan, eskerrak zuek denei, bueno, herri mugimendua udalari hementza baten guztiei, dalari zure bai, berak itzuli du gazterera, ez du esan, baina berak itzuli du. Hasi eskerrak zuri ere, mi esker. Eta mi esker gaur retorizaten guzti guztiei. Eta hoi, sandako hasiera nahu hasiera besterik ez da, hasi que segiko dugu kaina ematen, honekin. Eta bueno, ne bali mazue da zazue hemen liburuak, eta kanpone bai. Ez daude asko, así que, bueno, hartu. Hau ez daude salgai. Kanpon daude salgai, bale. Eta hoxe, mila esker etortatik, eta ikusiko hartik zehar.